Kaixo. Ta ongi etorri! Gaurko maketu irratira jamandreok! Ez dakit ondo zentraututa den. Barkatu, eski non? Onago, no? Zentrauta goteko? Bai, no? Hor justo erdian gaude, vale, perfecto. Vale, barkatu, kopiatu horretuen. Baina, bueno, izan ditugu arazo txikitzak. Kaixo berriz ere. Gaurko, bueno, eskerrik asko gaurko maketu irratira sartzeagatik. Naiz eta oraindik inor ez egon arren zuzenekoan. Honen nobeto. Bai, baina gaur kameran ikusi aldu zuenez, gonbidatu berezi bat dugu, Jaun Andreok, Spidermander dugu gurekin batera, txalobero batera bentzat. Spidermander, bueno, sareetan ezagutua Spidermander bezala, baina Ander zara, ezta? Bai. Hora, esan digu Ander deitzeko, zeke Ander deituko diogu, zeke, bueno, eta eskerrik asko, oza, ja lehen esan dizut, baina berriz ere eskerrik asko onarte etortzatik, etorri delako Donostitik. Baina da gure lehenengo gonbidatua etortzen dela Bilbora arte, presentzialki egitera. Oza, normalan presentzialki soilik egin dugu gure lagunekin. Bai. Eta hau da gure lehenengo gonbidatua presentzialki etorri dena onarte. Egia da konfiantzak ego dugula ze, egotena normaletan maketotan, txatean bastante aktibo. Bueno, da aktiboen gehien. Literalmente, gaur ez dugu ikuserik izango. Ikusi bakarra. Baina, ez dakit, nola ikusten duzu, en plan, claro, zubete gonzara, bestaldean. Purikiua 97, kaixo Upander, ez dakit norda. Igual ni lagun bat izango da. Esan diet, mesedez, ez esan, jo que sé, Franco edo, porque se les va la olla eta... En fin. Mirari da. Mirari da. Ah, vale. Mirari es Mirai. Ah, vale. Mirai, ulertu... Kaixo Mirai. Por cierto, lehenengo galdera egiten duguna beti, gonbidatu da, nola ezagutu zen un maketu irratia? Bueno, hori beti egiten dugu let lasko ostimentar, no? Baina, normalean galdetu egiten dugu. Ba, ez dut gogoratzen. Uste, duela urte bat edo, ni inoiz ez duen ikusten ez YouTube, ez ezer euskaraz. Baina duela urte bat edo, hasi nintzen, igual euskaraz, bai egongo da zerbait, orduan hasi nintzen, begiratzen eus edo horrelako gauzak bilatzen, hashtag eta eus, eta batean aurkitu nituen adibidez arkakuso, eta beste bat podcast hau. Orduan hasi nintzen ikusten. Lehen esan dizut, uste ikusi nuen lehenetako bat izan zela Xabier Alkizarena. Bai. Eta esan nuen, ostras, guai dago, eta, orain arte. Baina hori, nola ikusten duzu orain, claro, beti egon zarela bestaldean orain hemen egotea ez dakit. Bueno, esan diguna, bai, behinat eta bi sartxeak, ze txikia den estudio, ez nuen handiagoa zela. Bai, hemendik handiagoa dirudi. Tipo, pentsatzen nuen hor egongo zela beste kabina moduko bat edo, baina ez dago en plan mitiko kristal batek delakoak. Baina ez dago dena estudio, no? Baina ez, da nahiko txikitzo zagara... Xume. Bai dugu room tour bat. Egun baten motibatzen bagara, eskatzen badiguzu, egiten dugu room tour. Baina bai, bueno. Bueno, lehenik eta izan barko nuke, norden Spidermander eta zer egiten duen, TikTok kontua duzu. Bai, abandonatuta pixka bat, baina bastante tiro jaukizula bere momentuan, ez baitu bideo batzuk bastante ongi dauzela, gero YouTubeen kanala ez duzu, ez? Bai. Bai, baduzu. Eta hori gotzen dituzu fantupak, 2 edo 3 minutuko ikoizketakoak. Bai, claro. Eta gero, horretaz aparte, nik uste dut ez dakit ezagunagoa izan zaren, baina igual atentzio gehiago ditu indiozu batez ere euskal komunitateari edo euskal sortzearen komunitateari bikoiztu zenuelako zu bakarrik Simpsondarren pelikula osoa, zuk egin zenitun hotz guztiak eta uste dut beste elkarrizketa bat egin zizutela edo bariteke? Irratian. Gaztea ez, Euskadi irratian. Gu bezala! Ere hitz egin zidaten Gaztea irratietik, baina
azkenean ez egon elkarrizketa egon. Arroba gaztea... Zer? Arroba gaztea musuak! Guapo! Eta ere... Gomendatu beze zurrengo sarietara! Eta ere, bideo bat bidali nun kolpez saiora. Ojo, arkakusa hor dago orain sartuta. Bai. Eta gauzatxo bat, ez bazizu importai, jarrezatik un poco más diagonal, en plan, zure aurpegia ikusteko. Ez que bestela igual ez zaizu ikusten, no. en plan, ni bezala. Ez que bestela ikusten zaizu bestela aurpegi Nik erdia. nik eta ondo ikusten da, Osea, nik ez dut horko kamera. Ikusten da ondo? Da bera aurpegia ikusteko, nago esaten. En plan, bueno, nahi baduzu jendeak zure aurpegia Claro que. ikustea. Baina... Zerrain nun esan, aztu zait. Bueno, hasiko gara ez dakit hasieratik edo. Zuin apur bat, Ah. eta gortxatean, Lasto Txapel. Kaixo, Lasto Txapel! Lasto Txapel referente. Kaixo, nola izango da Spiderman, maskara jarritaz badu. Badaukat maskara bat, Spidermanen etxean, baina, bueno, ez dut Hori, ekarri. galdera ona, zergatik Spidermander? Nondik dator Spidermanderren izena? Spiderman eta Batman dira nire, bueno, Spiderman, Marveleko eta Batman DC-ko nire superheroi gogokoenak. Eta orduan pentsatu nun, Solid choice. Spiderman eta Batman bukatzen dira an. Orduan, jartzen maet der bukaeran ander. Eta orduan zen edo Spidermander edo Batmander. Baina gustatzen zitzaidan gehiago Spidermander. Bai. Ba, horrela. Guapo. No izen ona. Bai. No, izen ona. Eta komentatu nahi nuen, egia da estatu mailan edo Espainiar hizkuntzan egiten diren bikoizketa munduan apur bat, pues munduan dagoen garatunetariko bat da, oso ondo eginda dago, eta jende asko dago horri buruz edukiak sortzen, osea, badaukazu H moduko eduki sortzaileak edo Ermoti uste dut Bai, badakizun Ermoti. orden, Eskardi bezalako jendea egonda apur bat bikoizketa bat pues bikoizten YouTubeko bideoak ez Masi. zeudena Masi, bai, Masi. bikoizlea da ere, bai. Baina Euskaran oraindik ez dugu ki horrelako zu etorri zinen arte, ez gero gurkan inor Bueno, ez dugu ezagutzen. gaztea bikoizketarekin irrelazionatuta, beti ikusten gaitu, pues, igual, Xabier Alkiza, Bai. edo beste, Bueno, ziurazki existitzen dira, baina ez ditugula ezagutzen. Bai, eta igual Xabier Alkiza gehiago da agertu egin dena, ze pantaiak euskarazekin apur bat Bai. aktiboagoa izan da sareetan, eta horregatik ezagutzen dugu gehiago. Baina gaztea de, pues ni nago bikoizketa ikasten eta euskaraz egin nahi dut nire apostua egiteko gauzak interneten, uste dut zuzarela nik ezagutzen duan bakarra, ez da kizu gehiago ezagutzen duzun. Bueno, YouTubeen aurkitu nitun, hasi nintzenean, egon nintzen begiratzen eta abar, eta YouTubeen aurkitu nitun duela 8 urte edo, pertsona bat egin zitula euskaraz, igual 5 edo 6 bideo parodia tipo eskar direnak hartu eta bikoiztu, baina ez zuen jarraitu ezer, hor utzi zuen. Eta, bueno, hori, esan dizuet lehen, duela urte bat edo hasi nintzela hori begiratzen zer zegoen euskaraz eta bar, eta ikusi nuen ez zeudela gauza asko eta konkretuago bikoizketan ez zegoela ia zer, esan nun, bani hasi naiz orain bikoizketa ikasten. Orduan, janeukan kontu bat igozten nuela gazteleraz, baina TikToken. Borratu nintuen bideo guztiak, porque total zituzten visualizazio gutxi, oza, ez nintzen inor, eta hasi nintzen ikotzen euskaraz. Eta gero ja irekin nun YouTube eta gero Twitter. Bai, beste galdera zen, zu zaude bikoizketa ikasten? Bai. Zanoistik. Bai, Sí, por Zanoistik. curiosidad. Hasi nintzen duela lehengo urteko urtarrian, uste dut, ez nago zigur. Eta da kurso bat edo da formazio Ez, da tipo extraeskolar moduko bat. extraeskolar moduko bat. Bai, osea, bikoizketa ez dago Eskorizauta edo hori da. ez dau gradurik. Uste dut jendea normalen ditu dela audiovisuala ikasi eta gero Bai. espezialitatu edo lokuzioan edo bikoizketan, ez? Bueno, igual jendeak egiten duna da ere interpretazio karrera bat hartu, Bai, porque claro. bikoizketa ere Claro. interpretazioa da. Eta nola, edo nondik dator zure interesa interpretazio mailan, ez dakit etxean ere etxetik erakutsi dizuten erakoak edo
Nondik dator zure interesa, gustuak? Ba, nik, tipo, 12 urtekin edo, ikusten nun pila bat, hori lehen esan duena, H eta Eskardi eta Ermoti horrelako sortzaileak, eta bete esaten nun, jo, nahiko nuke horrelako zerbait egin ni, parodia bat, bikoizketa hartu bideo bat, eta parodia bat egin, audioa aldatuz, eta orduan, behin bilatzen berriak, tipo Twitterren, bikoizketa eta barren horrelako gauzei buruz, ikusi nun, ba hori, Binai dela nire bikoizketa ikastola, ba, zegoela orain egiten, ez dakit nola itzen baina pertsona bat apuntatu zela eta esaten zuela, ba oso ondo dago, asko ikasten ari naiz, orduan esan nun, ba egun hortan beran esan nion nire amari. Ama, guazen, hemen gertu dago ikusiet, guazen miratzera eta apuntatu nintzen. Ojito. Donosti, supongo. Bai. Vale. Gauzatxo bat, jarbaitu baino lehen. Entzuten zaigu ondo? Kaixo? Ez que idatzi digu orain txertan lastotxapelek txartu entzuten dela. Jarbaitu baino lehen. Entzuten da ondo, no? Entzuten zaigu ondo? Kaixo. Ez que idatzi Bai, entzuten da. ondo, Bai, gustut izan dela momentu bat, sin más. Ez dakit bertan bazauden lastotxapel eta konfirmatu. Ojo, 6 pertsona. Ez Spiderman der masas. Sortzi, de hecho. Increíble. Vale, komentatu nahi duen hori, claro, zuk orduan, hasiera, osea, nik pentsatzen ez dakiz zergatik bazegoela FP bat edo bideratuta bikoizari ez, eta zuk osea, zu orain 17 urte dituzu, 17 ezoz... Apirilean 16 bete ditut, osea, 16 ditun, orain bete ditut 17. Ah, vale, orduan zezoz bigar... Lehenengo batxillergoan, bigarren batxillergoan? Laugarren eso errepikatu dorako kurtso bat. Ah, vale. De los míos. Los real G's. Nik esan nahi nuen, hori, ahotsa, obviamente, bikoizketan dela faktore oso importante bat. Ez dakitzu hasieratik ikusten zenuen, igual, erraztasuna ahotsa proiektatzeko modu batean edo bestean, edo zu hasieran oso berdi ikusten zinan eta kurtsonekin como asko serio beti ikasi indozu zure ahotsa proiektatzen edo... Ba, ni hasieran oso gaizki egiten, no? Osea, ez nekien ez interpretazioa, ez ahotsa nola jarri ezer, baina tipo denbora pasada eta ja evoluzionatu egin dut, oberantz, eta ikuste ditut orain, claro, klasea ondoren zoaz pendrive batekin eta sartzea izu zer egin duzun klasean. Orduan ikuste ditut hasierako gauzak, eta da tipo, ostras, bai lotxa, pila bat aldatu da. Urte bat dara mazulako. Bai. Pues dakit nola zinen duela urte bat, baina behintzat orain ditu brutal. Porque nik hori ikusi ditut egindako TikTokak adibidez Simpsondarren TikTok bat duzula imitatzen ahots desberdinak, eta da lokura bat nola egin dezakezun erregistro desberdinak zure ahots, zure ahotsarekin, en plan, ez dirudiela pertsona bera, zarela. Eta gainera, harritu egin nauz, ni etorri naz zuek baino berandu gota entzun zaitu denen hitz egiten ja, bazenokan bikoizle baten ahotsen, potente. Asko esatu didate. Baneukan lagun bat, egon nintzen denbora asko berarekin hitz egin gabe, eta baten egun batean, lagun baten bidez esan zidan, hitz egin ez dakitzer, eta bidali nien audio bat. Eta baten esan zidan, ostras, zure ahotsa da hori, edo eskatu diozu beste bati, hori esan zidan, que aldatu zitzaidan pila bat ahotsa, que ya neukan como super ahots. Es que da voz de radio total, Ez dut nabaritzen, porque claro, como nire ahotsa da eta beti egon naiz, egunero daukat eta ja oitutzen zara. Ja, hombre. Orduan nik ez dut nabaitzen, baina hori esatea que entzuten da como... Nik uste dut ahotsa dala, uste dugun baina arma potenteagoa, En plan, nik uste dut, en plan, jendiari eman aldiozun impresioa, ahotsak influitu dezakela nahikotxo. Bai, egia da, adibidez, ni bezalako pertsona bat, naizela altua tal, edo ni adibidez armario batean hitz egita con voz aguda, izango litzatekela muy de... como que... Ella Vegeta 777, era un pedazo bicho, eta de ahotsa ez du... Muy buenas. Ez dirudi pertsona bera. Claro, baina ahots grabe batan zuri hitz egita da como, joder, ez dakit, da como kontuz. Hori gertatzen da, ikusi zuen pelikula Adam Sandler eta besteak de
ez dakit nola den, como niños, ez dakit horrelako zerbait, que doaz etxe batera, una cabaña, mendian, bueno, ez dakit nola den pelikula, pero que dauden neska batzuk piztina batean, eta badago pertsona bat horrela superkatxak ez dakit zer, Bai. hurbiltzen da eta bat batean, kaixo, ez dakit zer, horrelako txauka, eta parrez hasten dira. Hori da, Ez dut ikusi, baina bai ikusi ditura antzeko eszenak. Momento científico, Momento científico. ez dakit ezagutzen duzuen pelikula Singing in the Rain, da como musical bastante Ez dut antzinako musical bat. Desde la farola. Bai, como que pues pelikula hori doa, claro, aldatu zituztenean filmak mutu izatetik, ahotsa izatera, claro, konturatu ziren, pilo bat aktorek zeukatela mierda de ahotsak. Ja. Orduan bota zituzten batzuk. Eta en plan pelikula horretan kontatzen da zure neska bat, que claro, kentzen dute mutu, Bai. zine mutua, eta bere ahotsa dala un poco sin más. De hecho, justo zine mutu hori buruz egiten, referente de zine mutu da Charles Chaplin, eta gero Charles Chaplin bizi egin zuen be audioaren garaia, oza, bera oraindik lan egiten zuen audioa berriz ere, oza, sortu egin zen zinentan, eta nik entzun ditut Charles Chaplinen toma batzuk hitz egiten, eta nore pegan nada duena hotza. Ez dakit noiz bat entzun duzuen, Claro. baina dauka hotza nahiko, oza, ez nuela espero holan hitz egitea. Vale, komentatu nahi dut, izan da Carlos Marcos izan duen ahotsa, ez dela entzuten ondo, oza, lasto txapeleza izan. Ah, vale. Eta gero batek galdetu egin du Super Inirobo Live, zergatik dago zuen zuzenekoa mono audioan. Mono dala ja. Alde batetik entzuten dela eta estetik ez, Bai. edo. Izan dozi bar, kaskoarekin entzuten dela apur bat, raro. Bai, ez dakigu zergatik, bale? Osa, benetan, desastre batzuk gara. Ez gara teknikariak, behar dugu kurtso bat, eta benetan egin beharko dugula kurtso bat. Kaixo Arkakuzo dago. Kaixo Arkakuzo. Kaixo. Hemengo makinera guztia ikasteko. Baina pasan astean izango nuen arazo berdina, aste honetan berriz ere saiatu gara konpontzen, baina ez dugu lortu, así que saiatuko gara urrengorako, pues konpontzen, baina bueno, barkatu eragauzpenak. Eta justo orain egin dugula breve inciso gogoratzea eta eskertzea berriz ere Tracking Bilbao podcastin lehiaketari haiei esker 1000 euro irabazi genituelako duela 4 aste. Eskerrak hemen behar dizkiogu, jarraitu mesedes Tracking Bilbao sare sozial guztietan, bai, Twitter, Instagram, tal. Arkakuzo bidaltzei zu bihotz bat. Eta musutxoak Tracking Bilbao podcastin lehiaketari. Vale, jarretuko dugu barkatu Spidermander. Zure TikTokari buruz badituzu bastante tiroi handia eukidu, komentatu egin dizut kamaratik kanpo, que zure Bai. TikTokak, badago TikTok batzu nahiko biralak egin direna. Gero, destakatu egin nahi ditut, baduzu Rubiusin blog bat bikoiztua. Bai, ikusi nuen atxo. Na, loko, oso ona, Superondo oso egin ona. Ez dago osorik. Bakarrik da, Claro, ja, porque justo luego ya mucho, hasten bai. zen hitz egiten beste pertsona batzuekin eta neska batekin, orduan ja ez dinun ni... Ja, zen komplikatzen. Bai. No, baina oso ona, oso ona. Osea, agertu zen, aterazun YouTubeen, eta bikoiztu nun zati bat, eta batean, okizun visualizazio pila bat, eta jende pila bat, mese, egin beste zati bat, orduan egin nun beste bat, eta ja egin nun beste bat, eta esaten zidaten, egin osoa ez dakitzer, baino ja, hori, agertzen ziren Adibidez, pertsona gehiago, komplikatzen orduan da. horrutzin. Claro. Osa, adibidez daukazu erregistro mota bat de, osa, esan duzun orain bidarekin, naiz eta beste pertsona desberdinak agertu, nora erabakitzen duzu ze ahots jarri pertsonai batzuei edo beste batzuei? Claro, Osa, saiatzen zara haien ahots originala imitatzen, edo ematen diozu zure toke pertsonala jarriz beste, zakita, sento edo tonu bat. ba, segun animazioa denean, nola normalen animazioak da oso hori marrazkin bizi duen ahotsak, ba egiten dut imitatu. Baina delean irudi erreala, ba baldin badira bi gazte, nik bakarrik gazte ahots normal bat daukat. Orduan egiten dut ba bestea igual grabeago edo eta bestea ba ahots normala. Hori egiten dut. Eta ja gertzen bada, ba agure bat edo, pues ja imitatzen dut a lo cartoon, pero aldena, claro, porque Bai. nik bakarrik ahots normal bat daukat, ezin Ja. dut. Baina, claro, nik uste dut, claro, kontu honek eta egite dituzun edo Josuk esan duen dokasun flexibilitatea hainbat ahotz desberdin egiteko, porque, claro, adibidez, Simpson darra pelikulan, zuk egiten dituzu ahotz guztiak, orduan, nola enfokatu zenun, bale, egin behar dut
Marchen ahotsa, Homer Simpsonen ahotsa eta gero Lisaren ahotsa, que dira bi erregistro totalmente desberdin. Ez dakit nola enfokatu zenuen hasieratik. Adibidez nik uste dut Marchen ahotsa bai saiatzen zara imitatzen daukan voz apur bat errazgadito horri. Ket Bronman, uste ez dakit izena, de kasetariaren ahotsa de Canal 7 be egiten duzu oso ondo. Claro, baina nik uste dut badaude ahots batzuk, porque obviamente ez zara, sabes, o sea, ez zara un cyborg, ezin duzu ahots egin egite, eta nik uste dut pertsonai batzuk hobeto enkajatzen duzula pertsonaje horietan beste batzutan baino, porque hori kristo normala da, porque de hecho horretarako hartzen dituzte aktore desberdinak, ez porque enkajatzen dute. Nik uste dut Rubiusen ahotsa, ez dakit zergatik, uste dut dala Rubiusen ahotsa nahiko nasal denez, oso, oza, nik uste dute, adibidez, Virtual Hero bikoiztuko balutez zugartuko zintuzte da, en plan, egiteko euskaraz, porque, en plan, pegatzen du nahiko otso dokan voz nasal hori zuko zondo interpretatzen duzula. Eta gainera dukan gesto horiek, un poco... Esaria mai. Nire, justo orain Virtual Hero ez dakit ikusi duzuen, nik uste dut kapitulu salteren bat, baina, oza, animazio ondo dau tal, baina asko nabaritzen da Rubius eta Mangel ez dakitela... Hori... Ez dakitela bikoizten. Urte batzuk geroago, ateratzenean Watch Dogs bideo-jokoa, agertzen da Rubius, eta ez zuen berak egin ahotsa, egin zuen bikoizketa aktore batek. Eta orduan esan zuen, ojalá en Virtual Hero hubiésemos cogido a este mismo, esan zuen. Eta hori egia da, hombre, por lo menos aktorea baldin bazara, pues igual incluso kolatzen du, pero es que pertsona bat horik ez da aktore ez ezer egitea, raro geratzen. Badago bideo-joko bat, Rubius ipintzen duela bere ahotsa. Deitzen dela Sunset Overdrive eta egiten du... pertsonai bat. Bai, misio batekoa. Oso txarto egiten. Bai. Ez dut ikusi. Bai, hori izazeruz dut lehenengo aldia, hasi zela bikoizten. Hori, bueno, hemen... Auronplayik zerbait bikoiztuzun uste. Auronplay, gauza motz bat pelikula batean. Baliteke. A ber, baina ni adibidez igual, oso motzak badira cameo moduan, en plan, ez aita inbeste importa famatok egitea, baina adibidez Virtual Hero zen, hain luziak, edo adibidez... Gero, egia da justo Virtual Hero dala, bera da protagonista, eta zentsua du justo bera hotza jartza, baina egia da asko nabaritzen dela, emozioak egitera kantal, dela oso forzao, ez dela naturala. Eta gero adibidez, ez dakit ikusi duzuen School of Rock pelikula, Jack Blackena, pues Jack Blackena hotza egiten dula Dani Martin. Porque es Dani Martin, el canto del loco, bai. Eta berak esan zuen la resistencia, en plan, barkatu. Bai. En plan, izorratu nun pelikula. Jack Black esatu zen. No, eta... Entzun bikoizketa, eta esan zuen, ze mierda dau, zergatik... Eta oraindik ez dutenak barkamen eskatu, eta uste dut beharrezkoa dela barkamen eskatza, da Mario Vaquerizo eta Alaska, Doraemon, 3D pelikulan egiten dute... Este bat, Melendi, y Cómo entrenar a tu dragón 3. Ai, bai, mal, txarra dala. J. Pelirrojo, Kung Fu Panda 3. J. Pelirrojo, Kung Fu Panda 3. Egiten du, nada. Bueno. Esaldi bat, pero es que... Ja, adibidez, Carsen bai dauka zentzu momentu baten. Hombre, bai. Porque Carsen dago justo, Carsen bat dago estena bat, bi pertsonai, eta esaten du, pues ni daukat Alonsoren zenbakia. Alonsoren zenbakia duzu, bai, dituko diot. Kaixo, Alonso, no sé cuántos. Egin zutena izan zen, pues, Espainian jarri Alonsoren izena, gero, Mexikon jarri el Checo Pérez, que da beste batena, gero, Hamilton jarri, pues adibidez hori ondo dago, porque dira como oso... Baina, gero, bigarren pelikulean dago Hamilton eta Fernando Alonsoren pertsonaiak. Bai. Bai. Oficial, bai. Eta gero daude, komentaristak dira, bueno, bat da... Maldini da... Lobato. Eta bintzen du bera. No, baina, nabaritzen da pilloa, eta egia da... Edo Lola Índigo, uste du. No, Lola Índigoren es terrible. Menos mal, zegoela euskaraz, Space Jam, eta... Euskaraz, lo de... Ni ikusi nun Space Jam pelikula. Ez gainera da un desastre, kontratatu zuten pertsona bat, sekiela bikoizten. Trailerrean ikusten zen. Zendaiaren ahotsa. Zendaiaren ahotsa, joe. Tu, ikusi nun Space Jam euskaraz, plan, lo de ikustea LeBron James euskaraz hitz egiten, era una experiencia increíble. Hostia, la peli... Osa, gainera... Osa, uste dut izan zen lehenengotarikoa HBO dagoela euskaraz, lehenengotarikoa HBO euskaraz zegoela. Ez non amaitu pelikula, Space Jam berria es terrible. Terrible.
baina bastante infumable da, Eta igual gustatzen bazaizu NBA, pues ikusteko LeBron James gero agertzen da uste dut, txar moduan agertzen dira beste jokalari batzuk, eta hori no seke, pero... Es que está aquí. Bai, meno batzutan bai, beste batzutan ez. Tu maia, me da una rabia, sedes. No, baina, azken finean, bai, ondo dago, hombre, famatuek, azken finean, esaten diete, hombre, bikoiztu nahuzu film batean, ba, ilusio egiten die eta bar, baina errudunak dira, ba hori, esate dutenak, kargu altuak esate dutela, pues, marketinga hobea izateko guazen hartzea. Oiek dira benetako errudunak, porque, hombre, famatuei esaten diete, ¿quieres participar en una peli? Ba, ilusio egiten die. Eta no, niri begin golitzat, o sea, claro, edo zinekin esango luke baiet. Bai, total. Eta egon zen kasu bat, bideojoko batean, Willy Rex egin behar zuela hauts bat, eta egin zuen hain txarto... Kendu zutela, bai. Claro, es que... Desastre total, Eta gero bai, egon zen movida... Dungeons and Dragonsen pelikula atera dute orain dela gitzi, eta kontaktatu nahi zuten Wismitsu, Wismitsuko orain dauka kanal bat, jokatzen duela D&D eta zan zioten hori, eta retxazago egin zuen. Eta zuen, bale, retxazago egin dut orain kontatuko dituzte bizkoizle, benetako bikoizlak. Bueno, pues kontatuko egin dute X-Bullerren zumea, eta futboleko ez dakizen bat youtuber, oza, super random. Gainera, ez dut filma ikusi, baina publizitatea egiteko hartu zuten pertsonaiaren irudia eta youtuberra, eta zen tipo, pertsonaia zen troll bat edo ogro bat, bizar zuria, super zarrak, bizarra super luzea, eta da tipo, jarriko dituzu hiru gazte, que además daukate hautsa super agudoa, egitera, a unos trolles super zarrak, ez daukan zentzurik. No, pues ahora ondo egin du, justo Wismitsu, porque si no... Esan dorkak uson nahi, deu, bueno ez, behar dut Landerrek eta Josuk bikoizketa egiten saiatzea. Pues, a ver, motivada. ¿Haciendo duzu bikoizketa bat? Ya, batxote bideo bat, lo típico. Bueno, típico. Lo tipiquísimo, joder, baina es que es... Nio Juan Tarla egiten zuten... Ja, bueno, baina ez bikoizketa bat como tal, sino... Eta gero... Ezagutu bat... Zer zara, Txaian? Ezagutu behar dugu gero estena bat, gutxi gora bera buruz bikoiztu izateko. Nik uste dut, exito handia ukidezakela bikoizte maitu euskaraz DJ Marioren klipak. Plan, badote klip batzu de DJ Mario, kabreatzen danean en plan, ¿a quién ficho? En plan, eta horrelakoak, zer increíble. Penalti. Baina, eske, egia da, oso erakargarria dela, gero ja kontatu zure esperientzia, baina oso erakargarria dela bikoizleen mundua, oza, ematen du, gainera asko sartzen direla, en plan, ez da oso zai izan behar, no, da simplemente hautzai hartza tal, eta horregatik jende asko sartzen da bertan. Baina, ez dakit, gero atzean, zenbat ordu sartzen duzu gutxi gora bera edo, ez dakit, jo que se, toma bat edo gauza bat grabatzeko. Holan de media, nahiko egiten duzu prebiaren bat grabatu baino lehen, en plan aukeratu zea hotz registroa erabiliko duzun edo olakoren bat, edo zuzenean egiten duzu, ez dakit. Nik etxean egiten du film bateo zerbait ikusten dudanean eta gustatzen zait, igual estena bat gustatzen zait, bikoizte eta igual lehenengo egite dut dena itzuli. Gero itzuli eta itzultzen dudan bitartean adaptazio egin behar dut hauan sartzeko. Porque claro, ez da berdina esatea kaixo egunon kaixo komunen zer mouz daude. Claro, denboragatik desberdina da. Orduan adaptatzen dut. Eta gero da bikoizten dut, que ja komplikatuaga da, porque ni nola oraindik gutxi daramat. Ez dakit ondo esaten, hau hobeto dago hau baino, orduan nire irakasle izan zen bati, normalean WhatsAppez bidaltzen diot zer dago eta esaten dit, hau egin pixkat horrelago eta hau horrela, eta ja, esaten dian, ok, ja publikatzea eta bar, igual, segun, 5 minutuko zerbait, igual ordu erdi, edo. Baina hori nire etxean, osea, profesionalki dena super azkardoa. Igual, goiz batean egin behar duzu pelikula oso bat. Osea, super... Prisa asko sartzen dizutelako. Profesionalki oso azkar egin behar da. Gero, Bertokoa galdetzen du, Spidermander, zein da bikoiztea gehien gustatu zaizun estena eta zergatik? Bat baino gehiago bazan baduzu, edo...
Komentatu indugu ja, Ja, hori da nire laguna, esaten zuna, magara Eske egia esan, duela asko bizkoiztu nituenak hasi nintzenean YouTubera eta igotzen, ez dut ezer gogoratzen, porque ja inbeste pasa da, baina igual duela gutxi gonuen YouTubera, bakarrik YouTubera, edo Twitter ustez baiet, Tik Boomen bikoizketa bat. Andrew Garfield. Egin duzu bikoizketa bat horrela? Lehenengo estena, hasierakoa. Eta hori pila bat gustatu zitzaidan egitea. Gustatu zitzaidan pila bat. Grabatzen zenun? Ez, oza, justo, hasten zen abesten, moztu nun. Vale. Pila bat gustatu zitzaidan, porque Andrew Garfield nire aktore favorituena da. Andrew Garfield Dios. Andrew Garfield Dios. Igual Andrew Garfield da Spiderman. Scott. Eta orduan, adekaineran, bastante tonu guai bat bilatu behar zen ondo geratzeko, porque bera oso histeriko zegon, eta guai egon zen hori egitea, porque gainera hori, bidali nion nire irakasleari, eta esan zidan, hau egin pixkat horrelago ez dakitzer, eta guai egon zen hori egitea, porque, bueno, Andrew Garfield pila bat gustatzen zait, askotan fandu basko inditut Andrew Garfieldenak, hori, pila bat gustatzen zaidalako. Eta ahora nola, por curiosite, justo esan dugula abesteari buruz, planteatuta duzu etorkizun hurbil edo urrun batean, en plan, nola da, kantu klaseak egita edo, olako estenetan abestorizateko, porque askotan, egiten dena da, Disneyeko pelikuletan, Disneyeko iguales, edo animean. Egiten dena da, beti justo azten denean abestia, uste dut originala, hori Disney Channelen egiten dute asko. Baina gero bezaiatzen dira, batzutan, itzultzen hizkuntza horretra, baina, claro. De hecho, eskarazkoak hai bastantes temazos. Oso zaila da, gauza bat da, itzultzea, bikoiztea eta beste aldetik abestea, izan behar duzu beste... Niri gustatzen zaite, ni saiatu naz, askotan itzultzen euskarara, aparte de kantuak gazteleraz edo ingelez daudenak, openingak. Animetakoak. Adibidez, egon nintzen orain dela urte bat hasi saiatzen itzultzen Full Metal Alchemisten lehengo opening. Pero, bueno. Orduan, abestearen daukazu deskartatuta. Nik bikoizketa egiten duen lekuan, ikasten duen lekuan, ere egin bate dute klases de bikoizketa baino abestu, abestea bikoizketan. Eta esan zidan nire amak, oie, apuntatu, baina gauza da, hain gaizki abesten dut, lotxa ematen dit. Ez que ikusten zaitut, cantando de Frank Sinatra. Nola? Te lo juro. Ez que justo duzuna hotxarekin ikusten dizut en plan... Hain grabea danez. Total. Baina, ez que ahots potentea izatea eta gero, ahots hori entonatzen, en plan, kanta baten moduan entonatzea, bastante zaila izan bada. Bai, nago esatu justo erregistrogatik tal, en plan, jo que se, ahots grabeen erregistro aitara, supongo, errastasun gehiago duzula heltzeko grabeetaraino baino. Bai. Baina... Bueno, sin más, así como cosa. A ver, behin baino gehiagotan, saiatu nahi zetxean zerbait cover bat egiten edo, baina... Baina ez dira erakusten. Ni etxean begititut coverrak batzuetan, baina inork ez ditu ikusten. Da para, aspertzen izelako, eta punto. Bueno. Eta... Gauzatxo bat, justo, anime introak... Bai, zeu Kakus eta Jeronimo esten ibaziratzen. Oso top, vale. Eguneroko. Ez dakit zenbat denbora daramatzagun. Beñat, zenbat denbora daramatzagun? 40 minutu. Behuzu jakin zer dagoen poltsa barruan. Zadokat ni atal bat prestatuta... Spiderman-derri buruz. Bai. Ez dakit, zure atala doa Spiderman-derri buruz? Vale, orduan, egingo dugu nirea. Vale. Da nahiko atar express, one moment, vale? Baina, ikusi nuen beste podcast batean, ez dut esan izena. Jo interneto. No me digas. Ikusi nuen atal bat asko gustatu zitzaidana, eta egin dut copy-paste, vale? Maia Pixels gaiari raportu indioz. Ez, eta da egitea de... Orslok. Orslok eri kopiago indiozu. Ez, galdera batzu prestatu ditut, eta saiatu bazara erantzuten alik eta azkarren. Originali. Vale?
Hori nunbait ikusi dut, Ba, segurazki, oza, ez da original. que no Bai, en será plan, de- 30 segundu egun galdera, jo que sé. Eta etortzen bazaizu de repente galdera bat egiteko, esan, bale? Eta ez bazaizu harin ateratzen, oza, da, pentsatu, baina ez baduzu... Vale. De hecho, igual galdera batzuk ezin dituzu erantzun, porque... Claro, baina, bueno, da igual. Vale, lehenengoa. Bi adjetibo zuretzat bikoizketa mundua deskribatzen dituena. Interpretazioa. Hori adjetibo da. Bai, ez da, Vale. Adjetibo. Polita. Eta erra. Eta Sakona. Vale, nola definituko zinateke hitz batean? Ergela. Zein izan da zure lorpenik garrantzitsuena? Ez badakizu, egin dezakezu la performance eta zer inventatu, Edo pas- Jaiotzea. Vale, oso ona. Zein da buruan duzun urrengo helburua? Uf. Ez dakit, ez que hasi nintzen, bueno, ez dakit, ez dina ez luzatu igual. Bueno, berdin du, eskimaz. Hasi nintzen, esan nun, nire familiakoak hasi ziren, bikoiztu beste gauza bat, beste pelikula bat osorik, ez dakit zer, eta hasi nintzen Mortadelo eta Filman kontra Emil Katxondo bikoizten. Ostia, pelikula oso. Baina hor utzita daukat, igual egunen batean jarraitu ez dakit zen ingo. Galdera bat, nola itzuli duzu el aquello? El aquello. Zera uste dut ezan nuela, zera egitea. Osea, zer el aquello, zera egin. Bai. Claro, zure Ez que ez nekien. familia guztia... Zaila da. Familia guztia ikusi du zuk Bai, egindako... elkartu ginen, eta ikusi genuen elkarrekin. Lotxan Zer dia bai. pasa nun, claro, imagínate. Ostia. Pelikula osoa. Eta nola nik hartu altxa da. zuten? En plan... Ondo supongo, baina ez Bai, dakit, claro. komentario... Esan zidaten, jo, ezki zegoela, eta, no, txantxa da. Ondo, esan zidaten zorionak, oso ondo. Nire familia asko kritikagoa da nirekin. Ba, nire akutsi nien, egin nuen blog bat, Madrilera joan nintzen kontzertu bat ikuste, eta egin nuen blog bat, hemengo gehienok ez dutenak ikusi. Nik ikusi dut. Lander bakarra, esan nien ikusteko baina ez dute ikusi. Ikasten zait. Eta erakutsi nien nire familia guztiei, porque me hacía ilusión nire lehengo bloga, eta de hecho, egin zaten kritikak en plan, Josu, que mal kantas, eta nizkerrik asko, ama. Gaixo, ba. Bueno, jarretuko dugu. A ver, es que Josu. Iorkakusok. Zer? A ver, es que Josu. A ber, ez didazu entzuna beste Nik narkakusa. ikusi nahi dut eta nire iritzia emango dizut. Vale, gero nahi baduzu pasatzen dizut, daukat bideo en oculto, baina nahi baduzu gero bialtzen dizut, eta gauean nahi baduzu ikusi. Basatia. Vale, ez dakit soldataren bat izan baduzun edo diruren bat, baina justo aldera bat da, zer erosi zenuen zure lehenengo soldatarekin. Oraindik ez dut gastatu, bankuan dago oraindik. Eta zer gustatuko litzaizuke etorkizun batean erostea? Mikroon bat. Porque oraingoa, oiuka iteuzu pixka bat, eta dena saturatzen da. Eta egiten duzu, holan, como beste galdera improvisau, justo ikusi nuen Masiren bideo bat, eta bikoizteko egiten zuela manta asko jarri gainean, como intsonorizatzeko eta ez egoteko zarata. Egiten duzu horrelako teknikaren bat ondo hartzeko hautsa? Badago, tipo, gauza horrelako Bai. erdi borobil bat, zeukala, ez dakit, ez dago, tipo espuma edo, Bai. jartzen dut mikroaren, osea, mikroa erdian, eta hori suposatzen da zerbait egiten dula, baina ez dakit, igual, timo bat da, ez dakit. Pues, no daki. Vale, gustuko dituzun, bi hobi, bikoizketa lan alde batera utzita. Saskibaloia, Jo. egon nintzen jolasten baina utzi izan behar nuen, porque, bueno, bizitzaren gauzak. Eta... lagunekin egotea. Hobi itzela. Nor gustatuko litzaizuke ezagutzea, plan de famoseos. Ez du zertan... Andrew Garfield. Andrew Garfield, hombre. Baina ez dakit inglesez hitz egiten, horrek ez dakit nola... Nik ez darez lasai. Eta, bueno, esan diguzu lehen bideojokoak asko ez dituzula gustuko, baina zure bideojokorik gustukoenak edo zure top 5 ez dakit baten bat baduzun. Spiderman, en jokoa, Baina ez Spiderman. Play lau. Play lau. Play laurena. Vale, Es que Aterako da mugimendu. bigarrena, urte honetan. Ah, bai? Bai. Ez nekien.
Minecraft, pero Minecraft más que nada ez da jokoa da lagunekin egotea. Bai. Ulertzen dugu sentimendua. Eta ere horrexegatik ere Among Us. Lagunekin egoteagatik, más que nada. Bai, osazu joku kooperatiboak. Bai, lagunekin egotea, más que nada. Loleraz ziokatzen. Horre, Hori ez da kooperatiboa. Esartu. A ver. Jolastu zen. Antikooperatiboa. Bai, zure pelikulari gustukoena. Berriro Andrew Garfield. Hasta el último hombre. God. Amazonen dago. Pelikulon. Ezin dut esan Proiektu bat, de eso. Baina, ez daki zein den da, de Da, gerra militar, bai, da Andrew no? Garfield. Ez que gertatzen dela da, pelikuletan Andrew Garfield da, zekit evangeliko da, Bai, tipo Elisa batekoa. Salbatu behar dituela jendea, Bai, no? eske listatzen da, baina egiten du botoa de que ez diola Ez du inori ez du mediko inori. bakarrik. Son derechos reales. Bai. Bai, izen den. Eta ziren ukitzitu arazoak, eta gero egiten da. Bai, da gainera izan zituen pio bat premio, no? Lehenengo aldia izan zen nominatu zutela aktore De hecho, onenari. egin nuen, bikoiztu nahi nuen estena bat, egin nuen ja adaptazioa eta dena, baina hain ondo zegon aktuazioa, interpretazioa, que ez nintzen iristen berdina ematera, así que lo tuve que dejar. Porque era demasiado bueno. Tik-tik boom behoz ondo dago. Tik-tik boom. Niri musikalak ez ezkit gustatzen, baina eske hor zentzua dauka. Osea, eske da musikal bat tipo bati buruz musikal bat egiten. Claro. Osea, musikal sortzaile bati buruzko musikal bat. Orduan zentzua dauka kantak sartzea erdian eta zi. Joi, barka. Jeronimo kanjatu eskarria pizkat, Lander sartu. zientzialaria. Ba, esan zer. Lander Punset. Benetan? No, yo que sé. Barkatu, vale. Andrew Garfield egon da bi aldiz nominatua, Oscarretara. Bueno, la berdin ciencia da- de los Oscars. Hori, dato Bat izan da kurioso. hasta el último hombre-gatik eta beste izan da Tik-tik Boomengatik. Bai. Baina bere lehenengo pelikula, ez dena oso ezaguna, eta gora Disney Plusen, da, ez dakit nola hitzen den, guztu dela, gera zaitez nirekin, quédate conmigo. Bai. Eta da, zientzia fikziozko novela batean oinarrituta. Zientzia fikzio honetan, erresuma batuan hartu egiten dituzte, es que en eso se trata, en plan, hartu egiten dituzte, txiroak, vagabundoak, prostitutak, klonatu egiten dituzte eta bereien semeak ezitu egiten dituzte 20 urtera arte, eta gero ketzen dizkiete organo guztiak. Hasten dira organoak donatzen, horrela eukiteko banko de organos bat eta beste guztiak bizirago izateko. Eta Andrew Garfield eta beste neska bat maitemindu egiten dira, baina nera bi klon. Orduan, pues horri buruz doa. Bastante triste. Maite mintzen da del klon. No, bi klon haien artean maitemindu Bai, egiten dira. Eta ezin dira maite mindu klonak edo zer. Bai, maitemindu aldira, pero es que 20 urteetara igual no llegan. Porque Claro. hasten dira organoak kentzen, eta azkenean, berez ez diete hiltzen, pero momentu batera... Hombre, baina jekentzen baduzu, jo que se, biriki ba. Quédate conmigo, Disney Plusen dago. Es que nik ukin nuen bebaiera de Andrew Garfield, eta ikusi Baina dituen nola, pelikula guztia. nola behartzen zituzten kentzera, en plan, venga, te toca. En plan, basekiten kenduko Es que zizkiotela. pelikuletan dituzte hainbat, pues 16 urte betetzen dituztenan egite dute bidei bat. Eta bidei horren ostean, asignatzu egiten dizkiete, bi hospital eta joan behar dira, 6 hilabetero behin organoak ematera. Eta sin más da, pues, da historia bat nola Que turbio. separatu egiten dira. Bueno, zure serie gustukoena? Edo Simpsondarrak edo The Big Bang Theory. Baina ez dago, Bazinga. ez dago posik. Eso, hater de Big Bang Theory. Bai. Orain dago apur bat Big Bang Theory eta The Good Doctor seriarekin bastante hate, porque claro, bietan islatzen dituzte bi personaje autista edo asperger Bai. dituztenak, eta jendeak esaten du, nahiko txarto Ni islatuta nago daudela. dos, en plan, Big Bang Theory da niretzat da txarra a partir de cierto momento. Osea, gustatzen, Claro. exageratzen dutelako asko, guztia. Ja, Lehenengo temporadak dira oso onak. Osea, Sheldon eta Leonard lehenengo 3. temporadetan dira oso pertsonaia onak. Baina gero, ¿tú qué es, Natao? el punkarras, Que la que Bazinga. dice el punkarras... Puta mosei pertsona. Ojeta, Amasi ustut, orain dela asko zen. Es que pasa. gonbidatu Ez hablar Spiderman genituen. deretoriko zara egunero, ya verás tú. Bueno, No momentu gora fichaje. bizateko seguramente izango dela azken maketoa denboraldikoa, no?
Drama. Nola? Drama. Momento. Bai, eske badago arazo txiki bat deitzen dela Euskal Herriko Unibertsitatea. Bai, ez sartu benetan, oza, trampa bat da. No, bueno, pues vale, ematen dugu lentxerta mesua, mozten dugu atal txikia esanez. Egingo dugula paroi txiki bat, bueno, ez dakigu noiz arte, baina hurrengo 3-4, agian 5, ez dakigu. 6 astetan, ez dugu maketeo, ez da maketeo erratirik egongo azterketak direla eta agian udan bueltatzen gara egitera algun summer edition, nordaki, baina bueno, nahi baduzue berriz ere jakin noiz bueltatuko garen, pues adi gure sare sozialetara, bale? Buki desatautio bombardeatu Euskal Herriko Unibertsitatea. Bai, gogorra da, benetan. Baina bueno, berriz ere bueltatuz, bikoizketa munduan lanik ez baduzu, bueno, hau ja da presuponiz, oza, zuk ikusten duzu zure burua etorkizun batean bikoizle bezala. Bikoizle gisa, lan egiten bikoizketa munduan. Eske Euskadin zaila dago. Igual, Madrilera badi manoa. Zu ez duzu zertan euskaraz egin nahi, oza, berdin zaizu gaztelaz. Niri gustatuko litzaidak gehiago euskaraz. Bai. Baina... Realista izan behar da. Claro, eta ez bakar realista, Xabier Alkiza komentatu egin zigun, que hain presio de mierda ordaintzen dituzte bikoizleengatik, berak esan zuen, tristea da, baina gomendatzen dut jendiak ez aceptatzea kontratuak, gazteek ez aceptatzea euskal kontratu hauek gauzak bikoizteko. Porque aprobetzatzen ari dira ez daukatela esperientzia, zu esplotatzeko eta ziklo batean heltzen zara non ez dizute zer ordaintzen, eta hori eta esan zuen tristea dela, porque esan zuen berak gure podcastean. Tristea da, ze badaki jendeak nahi duela euskeraz bikoiztu edo zure kasu bezalako daudela. Baina eskatzen zuela ez egiteko. Orduan, claro, eske mierda bada. Eta, claro, Madrilen ez bada... Bartzelonan katalan eskatuko diate, porque ia guztia bikoizten dena gaztelaniaz Bartzelonan ere bikoizte dute katalaniaz. Ba, zure burua, osea, imaginatu, espero dugu horrela izatea, baina ez duzula aurkitzen bikoizketa munduan lanik. Zer gustatuko litzaizuke egitea? Plan B bat duzu pentsatuta edo... Bai, diseinu grafikoa pila bat gustatzen zait. Diseinu grafikoa? Bai, tipo logotipoak edo kartelak. Ba hori, nire aita hori lan hori egiten zuen, zen diseinatzaile grafikoa. Eta, berdina, gustatuko litzateke. Potente. Eta... azkenengo galdera. Zure gaur egungo zure youtuberrik gustukoena edo streamerrik gustukoena, gehien ikusten duzun edo gomendatzen diguzuna? Orain gehien ikusten dudana da Ermoti, porque egiten ditu Madrileko bikoizketa aktorei elkarrizketak egiten dizkio, eta Twitterren esan nun, oso interesgarri iruditzen zitzaidan bere formatua egiten du tipo lehenengo galderak, eta gero egiten du berarekin sartu kabina batera, eta bikoiztu berarekin bere pertsonaia famatuenetako take batzuk. Eta orduan esan nun, gustatuko litzateke berdina egitea euskal aktorekin, baina oso zaila da, porque, bueno, lortzea pertsona bat eta esatea baietz eta gainera leku bat bilatzea kabina batekin eta zaila da. Eta gainera ambientia bastante... Claro. Incluso bikoizlen artean bastante... Bai, porque... Eta gero Madrilen justo kapitala delako eta gian bertan bikoizle gehiago daudelako. Baina oso dago zer, Ermotik egiten dudana da hartzen ditu, adibidez, bikoizleak, baina bikoizte ditu memeak. Hori da. Osea, ikusten duzu Bender Futurama egiten duen bikoizlari esaten Verás, os explico. Como decía, es correcto. Bai, el rey de España es mi padre. Correcto. Me han traído los aliens. Hori, es que uste dut ezagutzen dudala, gizona. Edo izun bikoizle guztiekin, ¿qué tal están los máquinas? Claro. Bikoizle guztiekin, Bender esaten, ¿qué tal están los máquinas? Hogei bikoizketa aktore hartu zituen eta bere pertsonaia famatuena esaten, hola, ¿qué tal están los máquinas? ¿Qué, una fotillo? Hori egiten. Entonces, imaginatu, en plan, badago mítica escena de Soro, en plan, euria egiten como mirando al horizonte, eta de repente giratze esatea, eharra girua. O joder, txori bat. Horrek da, elkarrizketatu zuena Piratas del Caribeko... Bai. Bueno, protagonista. Bikoizlea, hori. Eramate ditu beti, beta horreko batzuk dituzte como doble. Bai, bakit orden bai ikusi Twitterren.
Bueno, Luis Posada, baina hori ez da, ez ikusi... Luis Posada, puede ser. Luis Posada da bikoizketa aktore bat. Barcelonakoa. Nola? Johnny Depp, Ah, Carrey. bai, Jim Carrey. Horrik bikoiztuzun altxe, que da berdina egiten du, baino Barcelonako bikoizketa aktore. Bai, bai, ezautze dut. Hori, bai oso famatu izan egiten zuen Disneyren parodia. Claro, Disney Bikoiztua. Pictures. Bai, Disney Pictures. Que orain atzera behar du laugarren. Mira, hau ikusi nuen, Disney Pictures. H, ez dakit ezagutzen duzuen. Bai, hori da komentatzen. Hori da, H. No, Hermoti da beste bat, baina hau berdina egiten du. Hau berdina egiten du. Ikusi nuen, eske ni... Ditupi kanal, dauka H-Dub, non egiten dituen Spiderman de bezala, fandabak, eta gero H-en egiten ditu topak, kuriositateak komentatu egiten ditu, oso ondo dago. Es que justo ni Jack Sparrow, Johnny Depp gustuko dut pilo bat, eta... Zer... Gustuko dut filma, ezin dut. Ez da posible film hori gustut. Ezen bazen nuen zure streamer fatzala maketo irratea. Ah, esan dut youtuber. Streamer ere, bai. Bueno, streamer, duzu streamer... Ez dikan Arkakuso, esaten du... Ja. Orduan ezin dut aukeratu Arkakuso da maketo Kenduta irratea. Arkakuso eta maketo irratea? Edo gehien ikusten duzun, osasun. Eske stream bakarrik uste dut Arkakuso, ekin eta maketo irratea. Gehien bat... Egin behar bezala. Ikasi! Bueno, enzi hori zen. Ni dauka sorpresita bat. Beldur naz. Beldurtu egon basarete, porque ekarri dut beste gonbidatu bat. Izin duzu esan norden. Ez que uste bakit nada. Orain nik esan arte. Hostia, se viene durísimo. A ver, egun hauetan, hainbat... Sartuko da gonbidatu hau? Ez da sartuko. Me estás vacilando. Hemen dago, baina eskutuan dago. Oye, Aritz, Egon agartu da, zaitezken eba duzu, dago hiltzaile bat, oso famatua, Euskal Herrian. Jende asko gona bilatzen orain dela asko, ikusi dute hainbat tokitan, baina nahiko misteriosoa da, txikia da, beti eskakeatzen da jendeaz, eta gainera, pues, hil ditu umeak, emakumeak, gizonak, denetarik, eta egun hauetan nahiko rebelantzia handia hartu egin du, orduan ekarri egin dut zuekin. Saiatu zaitezte gazteleraz ez hitz egiten. ¡Hostia! Daukat argitza. No es... No, argitxo nazi, no. Argitxo nazi, no. Mesedez argitzuz kalma bitza egiten. Uste nuen, Gustavo Higuela ekarriko zenuen. Ez Gustavo Higuela ekarriko. Etxean badaukat marioneta bat, Gustavo Higuelaena, eta egite ditut batzutan bideoak. Gustavo Higuela naiz, jo que sé. Osa, eskutatze dut nire eskua, eta bakarrik ustea Gustavo. Poca broma, ikastoren elkartea. Poca broma, argitxok liatu duena azkenengo egunetan, gaur. De hecho, nire anaia kasi etxi dizkit, dauka Instagram, eta nik ez dudan ez Instagram. Mira, yo sé lo que te pierdes, y qué pesado eres, qué pesado, Iker, qué pesado. Baina, ateratzen zaizkiola, argitxoren meme asko. Eta ez zuela ulertzen zergatik, baina barregarri eruditzen zitzaizkiola. Eta ni, eske, que poco te enteras, Iker, tío. Eta orduan azaldu diot, pues, nondik datorren, eta bueno, ez dakizuen entzat, duela gutxi. El Txuki Basko. Ez dakizuen entzat duela gutxi, Pepe Eibarreko kontu ofiziala uste dut. Eta bai, hablamos español, Twitter kontuak ere bai. Tuiteatu zuen, tweet bat esanez, pues bueno, pues la mítica movida de Pepero Promedio, de euskera imposatzen dela Euskal Herriko eskoletan, argitxo dela... El Txuki Basko. Eta nora ez gabitzen, hashtag argitxo fascista... Bai, eramaten zituztela etxera umeek, horrela bere gurasok eta bereik euskera hitz egiteko. Eta bestela, pues... El nomo txibato, no sé qué... Bere semeak beldurra zuela. Beldurra zutela... Bai. A ver,
Gauza bat... No, es que begira... Mira, sartu mesedes... ¿Está verificado? Baina errandu... Jarri el reaccionar mese, ikusteko... Y bien mandit like, el PP de Eibar, Porque jarri nuen, Argitxo me debe 5 euros de polen. Mira, ikusteko... Osa, ireskeraz, edo ez dakit zer hartzen du. Pitukari, Lingua. Korrupatuko. Baina, begira. Jarri mesedez sartu Argitxo. Ni jokatzen nuen, literalmente, a Walking Simulator de Argitxo. Sartu Patxiku Kalamoaren kontuan, mese. Oh, Patxiku, igozu. Ah, que zabatu indute tuita. Uste... Ikusi. Tau capturita. Egin du captura. Baina, begira. De hecho, es que la imposición sigue siendo obvio. No al terror lingüístico, no al duende acosador. Eta ez daki gero ze hartzen duen, bainat irakurriz duela. Argitxo farsista. Jarri mesedez Patxikuren... sartu mese Patxikuren kontuak eda brutal egin duena. Osa, brutal. Buah, zona. Mira, komparti eta jarri handian ikusteko. Osea... ¡No, Argitxo! Se me explica. Creepypasta, Es que... paliteke izatea Argitxo lehengo euskal creepypasta. Lit. Es que da brutal. Benetan, osa, Patxikuri, wow, honorífico, tío. Oso ona. Baina... Gauza bat esan beharra dago. Es que ikusi nun polemika guztia ikusi nun nire gelan neukala eta ekarri behar nuen. Esan beharra dago... Este bat. Hostia. Hori da Martínera, uste. Bai. Es que zona da, oso ona. Norbetik imar du Drosen bideo bat baina Argitxorekin. Es que musika, buah, brutal. No, baina hori, esan nahi nuena, ez dakit, ikasi duzu ikastola, eskola, ikastetxe... Euskaraz? Bai, oza, non ikasi duzu ikastola batean, edo eskola batean? Ikastola. Bai. Oza, Bueno, a ver. ez dakit zure ikastolan, zer esaten zizuten, baina behintzat egia da guri esaten zigutela euskaraz ez bagenuen hitz egiten Argitxo triste jarriko zela. Ez que ni hori esaten ziguten. Ikastolako gauza bat zela. Ja, nik bai. Pero bideojokoak zituen. Zuek ez gogoratzen zituela bideojokoak en plan Argitxok. Zituela programak orduan agelurako. Hostia, pues ojalá, ¿qué quieres que te diga? Baina, bueno, pues hori, eta pues, egon dela, bueno, movida, pues Twitterren, hasi direla pues, euskal memegintzako kontulariak, pues, hau sustatzen. Es que un caramelito. Literal, Argitxoren movida guztia nahiko barregarri izan dena, egia esan da. Nik uste dut sustatu duela gehiago euskera Twitterrek. Literalmente Pepe Ibar que cualquier otro. No, baina oso ona. Ez que nigo goratzen dut historio bat, musika klasean, zuek eso duten nire klase. Dios! Hori ze hostia da jarri en zuzeneko. Arkakuso mesedes, Argitxo mesedes askatu nire gurasoak. Mesedes. Ordainduko dizut mesedes. A ver, esan beharra dago... Dirudi... Mortadelo! Osea... Dauka un aire. Baina, esan behar dago, behintzat gure ikastolan be Argitxo etortzen zela gure geletara, pues, jo que se, mitiko opariak ematea tal, eta etortzen ziren, en plan, nagusiak, seigarren mailako bat, mozorratzen zela, oraindik oso nagusia ez zena, baina ez tarez gaztea, ez umea, mozorratzen zena Argitxoz, baina zen jartzen horrelako kareta bat, osea, mesedes hori da, umeak traumatizatzeko motibo, vamos. No irónicamente... Santa Martan, oza, hiru urtekin edo horrako zerbait, nire andereñoak ipitzen zuen, el cabezudo de un lobo, eta etortzen zen nire atxean, porque ematen zin pila bat beldurra.
me escondí en una casa que había en Santa Marta. ¿Tú ya sigues Santa Martara? Goratzen duzu, zegoela, eguruzko etxe bat. Bani, Daukat beste historia bat eguruzko etxe horretan. Bueno. Nire lehenengo eguna Santa Martan, sartu nintzen etxe horretan eta norbait okurrutu zitzaion oso ideia ona bolkatzea, etxe hori ni barruan. ¿Cómo? Zen etxe bat, mítico de Toys R Us. Pues zen beste etxe bat, porque etxea zen tamaño real. Vale, no, vale, claro, es. En fin, argitxo eta gure historiak. Sin más. Bueno, Aritz, ez dakitze zer nahi baduzun edo, karri duzun prestatuta itxegin nahi baduzun. Jarri dezakegu zerbait saiatu gara pikoizten improvisau. Nahi duzu egin hori. Zesten hartu dezakegu, en plan, bastante karamelito da. Zein gomentatzen diguzu? En plan, 3 pertsona dauden estena bat eta zehatzen gara nahi duzue 3 batera zer egiten. Doraemonen bat egon bar da, fijo. Doraemon dira 3 baino gehiago, no? Baina, egongo da baten bat direla... Mitik Nobita, Gigante eta... Erraldoi, Zuneo... Cantimplora. Ni naiz Erraldoi... Ara, urtengo da oso txarto. Erraldoi, Latinoamerikan izatea, Cantimplora. Cantimplora? Bai, eta Doraemon Robotin. Robotin, ai, que bueno, Robotin. Kameo, bueno, Eta gero C3PO izatea Latinoamerikan C-3PO? Arturito. Arturito. Nire aitak esan zidan, hasieran hemen ere zirela horrela. Ere esaten zutela Arturito. Euskeraz badago bikoiztu Star Warseko pelikula. Baina, Arturito? Nire aitak esan zidan, txikia zenean, ere esaten zutela Arturito. Bueno, esan ez, baina hemen ere ezaguna zen Arturito bezala. Hori esan zidan. Baina ese pertsonai? R2D2. Ah, pues es que R2D2, Arturito. C-3PO, C-3PO, C-3PO. Amigo. Kantatzen ez. Hor justo de Iru, ¿no? Baina zer dut egiten, no? Bellos recuerdos. Baina, es que... American Psychoren bat, ez. Lehenengo ikusi bat duzu eta gero, no? Supongo. Ez dakit komendioren bat, No, totalmente aleatorio. Hau egiteko. Totalmente aleatorio. Hori ondo dago, bidea Ja, hipertenekin. literal, ez duzu inoiz improvisaziorik egin olakoak. Bai, nire egun batekin behin etorri zen etxera, eta hasi ginen jarri genuen, hemen esan duen Al Pacino eta Robert De Niro. Jarri genuen YouTubeko bideo bat soinurik gabe, eta hasi ginen, bueno, sí, horrela zi. Es que esto no te sé. Bombardea tu Torremolinos. Vale, pues yo que sé... Vale, hori, jarri hori. Baina, claro, es que hor Gigantek ez du hitz egiten. Bai. Baina, ez que ez da ikusten bere... Baina, zer esan behar dugu. Ezer, tiramos el hilo. Bai, etxoin hartzen dugu en plan egoera bat. Vale, zuzen nor nahi duzu izan. Nobita, bere esatea Nobita dela ondoen egingo duena. Vale. A ver, gode bilatzen ezten. Ez que hau txartu irtengo da, Bueno. Kontzientez ari, no? Behi eta hoi askoren nahi dezakegu. Behi eta hoi asko. No, es que ez dira gertuko. Joaten direla txinatar jatetxe batean. Bueno, pues ari, txartu zu eta egiten dugu lau. Lapurtzen diote mingainan behieri, orduan hartzute horko mingai bat eta da txakur baten mingaina. Behi eta hoi asko bikoizteko superzaila da, Superzaila da. Egin genuen behin bikoizketan... Hola, kaixo. Pues hau egin dezake. Jarri dezake voz de camionero, en plan. Kaixo, Shizuka, no? Vale, pues, a ver, Vale, delusada edo ez, no? A ver, gelditu nahi duzun... Bueno, venga, vamos a fluir. Venga, baina ikusi behar dut ondo segartatzen den, ez? Vale, hor Vale, ikusten dugu baten lehenengo. Bai. Eta gero... Nahi duzue... el sonido? Ez, soinu gabe. Ba, hau espero dut copyrightik ez izatea, Vale. Tio, me cago, Vale. Shizuka korrika. No, lupa bate. Urritzen zeiz zerbait, baina igual muy canceleo. Nire! Eta luporek iziten du. Vale, hostia. Eta zuneo da hor. Cada cosa que se me ocurre es peor, Lit. Ya ves. Es que...
Ez goda imaginación pura, Ah, bai, hau egiten da detektibe, no? Bai. Ah, bale, ulertu duteren kontestua. Hostia, En plan, ikusten duzu beste perspektiba batetik telesaia bai. soinu barik, Pues, esan dezake, gaurra faltzeko, txorizoa eta eta beste. Vale, hasi gaitezke. Bai. Vale, repartitzen dugu. Vale. Zu nahi duzu izan Zuneo edo Shizuka? Zuneo, ez? Zuneo, ez nahi txaitu du zuneo. Ez que niak atarrotan, ez dakit Shizukaren ahotsa jartzeko algo. Ezue ipintzea, plan... Ahotsa? Nola den ahotsa. Ez. Vale. Gomendioren bat, Novita! Klase bat, klaseetara. oran gomendioren bat pa Zu principantes. Shizukaren ahotsa jarriko bazen nola ingo zenuke? Eske emakume hotxa jartzea zaila. Ja. Ei! A ver, Ma hori, ojalá tu parodiarekin egin horrela hotxa. ez dakit. Vamos a ver, vergüenza terrible, Tela, telita. Vamos a duzuna egin handeresan, eso de behartuta. Bueno, Okurritu zaitea la zeo zer. cabecera. Bueno, Agur, Publicidad. Bueno, Jarri, nik ingo Shizuka. Zuko egin Zuneo. Vale. Eta itzegi normal nahi zu. Es que... Jarri voz de doblador. Ja, claro. Es que... Ei, zeba, no sé qué. Es que, ai, jarri handi baten, eta pentsatzen gara... bai, abeste desate duten. A ber... Ahotsa kaptatzeko. Listo. Joder. Hostia, ese Mi cringe primer- mantuvo no. bastante asco. Primer cliente. Oye, no me robes a los clientes. Me sirve. Venga, ha sido a ti, Harry. ¿Cómo hago esto? Oh, Verás, así que... Es que no me... Bai, horrela egin. Eta ya Vale, está. va a ser como el culo. Venga, Gina, Harry hasieratik ya. Venga. Vale, venga. Harry kartela jartzen dunen, lehenago. Vale, orduan, Novita, Shizuka, Dani... Zuneo. Vale. Bat, bi, eta hiru. Ah, bai. Sha la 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 la. Oh, bai, begira. Athletic Club. Ez, Joan. Zora aleti. Hau lotxagarria da, gora, erreala. Etorri hora. Haupa, erreala. Haupa. Sha la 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 la. Balenciaga. Egunan da, ongi etorri nire etxera. Kaixo zezeka, pasa zaitez barrera mesedez. Eskerik asko, nahi dut bi sarrera Atletik eta Errealeko partidurako Oh, bai, nik baditut, salduko ditut. Ez, ni salduko ditut, ia ber, salkitan eseri nahi dezu, bigarren solairuan, hirugarrenean, nahi dituzun guztiak ditut. Bueno, porteroa Unai Simon. Esker laterala Balenciaga. Gero, Vivian. Mark Evans. Oh, ene Mark Evans elekzio itxela. Bai, eske asko gustatu zitzaidan. Bale, ongi da, biletxeraz, aziko naz, orain txertan. Ni jokatuko dut ere bai. Baina, Venga, Tori, a ver, zu, a ver... Ya me sé. terrible. Hau viral en TikTok. Baina zen izan da, Izan da, ederra, o sea, lo de Athletic Real, increíble. Bueno, barkatu, Ander. Barkatu. Es que ikusi dut horrelako horrek egiten izan mokorren, en plan, xa la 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 la. Bueno, bikoizketa itxela. Hostia, ese cringe mandune. Ados nago Mirairekin. Gaztelerazko ahotsak oso itxusiak dira. Joder, eta Euskaraz, zintzanenak dira. zintxanen, Zintzanen ahotsa horrible. izan Horrible. Uste duzue, eta orain, izan behar gara, sinceros. Bai. Uste duzue dela ohitu garelako euskarazko bertsiora entzutera? Supongo bai, ez. Ez, porque ni txikitan, está mal que lo diga, baina gehiago ikusten un Boeing ETV baino. Ez que... Eta... No, baina nik adibidez, Kodea Liokorena,
Biak ondo dauz. Bai, Gaztelerazko ondo dago, eta euskerazko bai. bai ondo dago. Bira, ni Eta nik ikusi nuen gehiena euskaraz. Ateako berriz ere monotema, baina hasi nintzen Dorremiren magia ikusten, hasieran ematen zidan, cringe itzela, entzutea. El monotema berriro. Batez ere, openinga. Entzun nuena, de hecho, ni hasi nintzen Dorremiren magiako telesaia ikusten, ni txikitan ikusi nuelako kapitulo salteren bat, baina ez nuen inoiz telesaia guztiz goitik bere ikusi. Eta entzun nuenean berriz ere openinga, eman zian kriston vergüenza ajena de, hostia, zerako ahotsak, literalki lehengo bi kapitulak ziren en plan, zerako bikoizketa den, ezin dut, baina gero, ohitu nintzen, entzutera, orain, askotan jartzen dut, nire egunak motibatzeko Dorremiren magiako openinga, eta gaur egun ezin dut entzun gaztelerazko bertsioa, ematen jarako nazka itzela. De hecho, atera zutenean Dorremiren magiako filma zineetan, atera zutela edo gaztelaz edo japoneraz kamera raiago egin da. Edo ez. Zuzeneko izan da. Segon bi aukera ikusteko gaztelaz edo japoneraz. Me negué, en plan, gaztelaz ikustera, ez nuen nahi gaztelaz ikusi. Baina, klaro, gaztelaz ikusi dutenek dute cariño asko. Adibidez, One Piecekoa gaztelerazkoa da muy de coñas. Eta nahiko barregarri da ikusteko ze gaztelerazko bikoizketan super de coñas, baina euskarazkoa da como más anime épico, de serio, de... Es que, gauza da, bueno, igual hobeto ez dut zer esango, porque igual me meto en un lío. Bueno, One Piece bikoiztu zen Andaluzian, eta Andaluzian da tipo pixkat hemen. Nola ez da asko bikoizten, ez daude aktore asko ez ezer, eta ez dira igual Madrilekoak bezainonak. Orduan egiten zuten un poco a lo gracioso, ¿sabes? Pero nik uste dut hobeto ze, bikoiztu zen beranduago eta ja jende asko ikusitazte con One Piece. Orduan zertarako ikustiko One Piece, pues, al menos gauza extra bat jartzen. Bueno, behintzat jarraitu zuten bikoizten gazteleraz, euskeraz aldiz ez. Ja. Ez, baina ez que... No, baina gazteleraz ere momentu batean utzi zuten. Bueno, baina dituzte ustut berrunda era una locura, aterazenean ETV bat ikizituzten arazoa, porque jende asko ez zuen ikusten ETV bat, eta kostatu zitzaian, eta audientzia mantentziko modu bakarra zan One Piece jartzea. Nik ez du da One Piece eta Dragon Ball ETV bat enparan. Baina gaur egun sujetatzen. ETV bat edo ETV3 nork ikusten du. A ver, es que jartzen zu ETV bat eta daude mariatxiak kantatzen, pues es que igual ez dut ikusi nahi, baina ez que da hori, zarain, ETV funtzionatzen du ETV bigatik. Claro, ETV bigatik. ETV bat ez du inork ikusten, literalmente el prime time de ETV bat da Miluse. Eta ez dut nahi esan Miluse programa zarra denik. Miluse pentsatuta dago eguerdian jartzeko jaten duzu bakoitzian. Baina ez dau jarrita gaueko bederatxetan. Como si fuera aquí... Hori da, eta gaueko bederatxetan normalan jartzen dira programarik bombenak edo ikusle gehien erakartzen dituztenak. Baina jartza Miluse ordu horretan, kezkagarri iruditzen zait. Eta horregatik ez dut ulertzen errepikatu arren, gaur egun nire 7 urteko lehengusuari jartzen badiozu One Piece, jartzen badiozu Dragon Ball, ez daki zer den. Orduan, berdin du berriz ere, nik ez dut ulertzen zatek ez dute berriz ere jartzen, bikoiztuta dituzte berriro, baina noiz. Pues yo que sé, pasatzen da 3 hilabete edo eta jartzen dute berriro One Piece porque les da la gana. Pues nik egingo da FDF egiten duen bezala. Kriston bajada da EITB ikusten duzunean, hasi ziren berriro kodea lioko jartzen, eta nire nintzen ikusten. Eta bazegoen momentu bat, jarri zutela kapitulo bat, binaka jartzen zituzten kodea liokoko kapituloak, eta hartzen lehenengo kapitula superinteresante naseki, eta de repente, urrengo kapitula zen, azte zan berriro seria. Porque hor arte zegoen bikoiztuta bakarrik. Ostras. Orduan, hartzen zizuten, amaierakoa gainera, denboraldi horren amaierako liakoa super irekita usten dudana, eta de repente berriro, voltatzen zara lehenengo kapitulua eta geratzen zera como... No, hori, gainera, behintzat, Euskaldun gehienok miresten duguna da ETV3ko garai hori, gutxikiak inenen garai hori, ezakit bada, gure infantzia... Ez da txikiak garenean, oraindik ez dut ikusi serie bat, amaituta dagoela,
euskaraz. Vale, baina, dorremiren euskeraz, magia bai. bikoiztu inzala eta amaitu inzala. Dorremiren magia igual. Uste, ez dakit, eta gero, dorremiren magia dira, 250 kapitulo, zadire pilo bat, Eta hau da, Baina ez que adibidez, euskaratuta. One Piecena, bebai dira 250, ez da? 150. 150, es que tokate los cojones. Baina, hori ez du honen lertzen da, gaur egungo, eske gainera... Avatar, egia da. Factores. Avatar. Que locura, baina azkenengo denboraldiak ez... Korra ez, baina da beste serie bat, baina dinot. Ziklo osoa mezkla. Baina nago esaten, gaur egun, ni adibidez goizeko 7:00 ez dute zer ematen telebistan, eta normalan ikusten dut restauraciones de dikis, oza, pa que veáis. Literal, ikusten dut beti maestros de la restauración, edo ez dakit zer den. Tío, sería horrible. Baina eski ez dago ezer gehiago goizeko 7:00 da, ikusi dezakedan bakarra. Eta lehen adibidez, bai pasa, ikusten ditula marrazki bizidunak. Baina Boingen jartzen dute egunero Looney Tuneseko kapitulo berdina. Me quedé en plan, ¿cómo? Eta gero, sartzen zara ETV3 edo lo que sea, berdin zitzaidan zer ikusi, nahi nuen zer ikusi. Eta ETV3ko telesaiak, una mierda. Oso txikientzako dira. Baina oso txikientzako. Orduan, bikoiztuta duzue pilo bat eduki, zergatik ez dituzue berriz ere ateratzen. Lehen esango nuena FDF-ek egiten duen bezala, soilik jartze dutela La que se avecina, 24/7, oza, FDF da kanal de La que se avecina. Eta funtzionatzen du, oza, zoritxarrez, funtzionatzen du formatu hori, jendeak ikusten duelako, dituelako 1000 kapitulo, eta buklan jartzen dituzte. Baiarri funtzionatu zuten bere garaian telesaiak, eta bueno, behintzat holan erakarri aldituzu, edo lehengo ikusleak, edo gaur egungoko ikusleak. Pero vamos, ez dut egiten. Aldatuz tema, Spider-Mander, lehen ikusi zaitut Robert De Niroen imitazioa egiten, nahi kondo egiten duzu. Ze aktore uste duzu hobetoen imitatzen dituzuela? Edo pertsonaiak? Ni, igual, Ken Brockman esan diaten ni lagunei. A ver. Egiten duzu oso ondo. Ken Brockman egiten duzu oso ondo. Lotxe bat egin. No, ez baduzu nahi ez egin. No, lasai. Ei, nahi, Troy McClure. No, baina egiten duzu superar, ni de hecho ikusi nuenan TikTok hori, igotako TikToka egiten duzu noberena. Bai, oso ona. Eta, bueno, Robert De Niro mundu guztiak badak imitatzen más o menos. Nik ez. Ez que zeo got, Ez que, nire lagun batetanik, txatean dago, beti kalean, deitzen garenean eta lo primero. Abogado, horrela hasten gara. Qué bueno. ¿Cómo estás? Hasten gara horrela. Beti gaude txorakeriak egiten eta. Barkatu, nahi nuen egin breve inciso, negolako holan, en plan, ikutzen pizkat, aurkia lago Oskar, eta repente egin dut holan, en plan, hemen behan, eta esan dut, zer da hau, behan, hay un pedazo txikle que asko. Hemen bai badago, tío. Ikutu txikle bat, baina zen asko. Ez dakit ikusten den zuzenean. Eska, da super... Hori zuria, hori... Ze hau txapegautu egiten dio argitzori? Josu dago fresh txiklea? Fresh es... Voy a matar a toda tu familia. Hombre, es argitxo da, en plan... Iratxo ahotxe. Bai, en plan agudo. Kaixo, metxoak. Hey, listen! Egin un corto de miedo de argitxo. Creepypasta, edo Drossen dokumentala. Kortoak bueltan, Lander? Claro. Baditugu... Korto batzuk. Bai. Bai, Sonic. Nik behin... Aha! Ez dakit ikusi. Ez que, itxoin. Bai, ama, ikusi... Zuzara kapitan algo raro. Capitán algo raro. Luzo, algo así. Luzo! Nola da, zu hori zara. Capitán Luzo, bai. Ez que, duela pila bat, sartu nintzen zuzeneko batean, eta estaba reaccionando justo Sonicena. Sonic, bai. Eta, lehenko gunean, agertu zitzaidan berriro. Pila bat euskalduna agertu zirela. Ikusten nintzen berriro, atera zitzaidan berriro Twitterren edo, eta gogoratu nintzen, eta horrein esan duzunean lo de Sonic, he dicho, ahí va, igual bera zen. Bai. Increíble. Capitán Luzo. Capitán Luzo. Increíble. Es que primera persona que me reconoce. Bai. Hori da gure obra maestra audiovisuala. Sonic, de hecho, daukagu Sonic bat, bi,
hiru eta spin-off bat, txopo tremendo, más opening. Ditugu bi opening. Osa, daukagu el de A Cruel Angel Thesis eta el de... Pero opening hori egin genuen, amaitu genuenean dana. Bai, eta gero daukagu... Kimetsu no Yaibaren adaptazioa. Hori tumba izikuten. Egin genuen, toma por toma, Kimetsu no Yaiba animearen openina, toma por toma berdina, baina gurekin, gure... Ostras, que guai. No, egia esan da, no es puede echarnos flores, baina dago zan da. Badago, ez dakit ezagutu guztuen Malviviendo webseria. Bai. Bere introak ziren beti parodiatzen Amerika estatu batutako Hollywoodeko, Hollywood, bere sail baten introa. Eta superguai, Hori suena egiten Wismitzuk, en silencio. Ez dakit. Silencio bakoitzan egiten zuen, egin du de Friends, egin du de Office, eta lako. Badak iman migin, Superguai zeuden eginak gainera. Tipo, badago bat da South Parken introa. Bai. Eta beste bat, How I Met Your Mother. Horakoak egita brutala izango litzateke. En plan, egita gure gustuko ditugun animen edo telesaien openingak, baina gure erara. Pues en si, hori da gure beste hobi bat, bertan utzi duguna, gustuko dugu gauzak grabatzea, baina denborarik ez duenez. Ez dugu, duela, ez dakit, 2 urte ez dugula ezer grabatzen. Ez. Nik pasa den udaran, gelditzen nintzen, tipo, asteko egun bat astero, eta joaten ginen nire atxearen goian dago parke moduko bat, joaten ginen ara, eta egiten genitun korto moduko bat. Bai. Tipo, badago bat egin zuela Mr. Krikazok, que da una parodia de Predator. Eta horrelakoak egiten genitun. Predator, tipo, con efektuekin, eta horrelako egiten genitun. Gure efektua dira sokudrak, baina... Bai, gureak ere, bueno. Nik uste dut una peli de terror argitxorena. Exitokiko Bai. Hau da honetan, joan baino lehen. Plan, da, pertsona bat joaten dela urte bat Euskal Herritik kanpo eta itzultzen denean ez du hain ondo euskaraz hitz egiten eta de repente notatzen du. Eskatu dugu Carmelara lekua. Txan. Eta Carmelan egin, tipo... Txan. Bai, ez dugu ezer, spoilerrak ez egiteko. Ez dugu ezer esango, jo, bai, ideiana. Bai. Aktoren bila gaude, ez dugu ordaintzen. Ez dugu ordaintzen. Bokata bat. Hori da. Maskaria. Eta por cierto, lan publicidad gratis, baina aktorera nahi baduzue, enarakik, egon da Twitterretik bilatzen bineska Donostian egiteko aktore bezala orduan. Interesatzen bazizue? Zertan etorri zara? Bostetan, no? Bostetan edo iritsi naiz. No, justo, oza, geuden... Bilbotan asko gonzara? Bai, bueno. Zer gehitzozu Bilbo? Zer gehitzozu? Hobeto Donosti edo... Bai. Amerikan pomesede, saltzatu eta joan. Bai, atea. Asko espolita da. Aunque, bueno, a ver. Euren, que dagoen kubo hori... Bueno, Hala da, zinemaldia egiten den lekua. No, a ver, es que... Ez naiz objektiboa izaten ari, porque niri hiri handiek daukat pizkat antxietate soziala. Orduan hiri handiek me dan un poco de... Orduan horregatik, pero nintez, que igual egongo banitz denbora asko Bilbon bizitzen, igual Bilbo esango nuke hobea dela, baina nola ez naiz egon, ez dakit. A ver, ni Donostin egonaz, ez naiz bizitzen egon, baina ondartza du, hori da duen bakarra. Objetiboki niretzen da eskos politagoa. Politagoa da, pero nik eske igual da... Polita eta top 1 Donosti, top 2 Gasteiz. ¡Gasteiz! A ver, es que Bilbo polita no, eta Bilbo está polita. Pero Bilbo da super práctico. ¡Gasteiz! A ver, es que da, literalmente, niretzat Bilbo da. Fallouteko mapa bat, gero Guggenheim batekin erdian. Osa, kentzen duzu Guggenheim eta ezin duzu desberdindu Barakaldo eta Bilbo. Literal. Barakaldo dauka eraike bat politagoa. Que el Guggenheim. Beck. El Beck da politagoa. Beck polita. Pero si es una cosa morfa del Minecraft. Cubo. ¿Eta el Guggenheim qué es? Que gainera dauka las escaleras mal hechas. Ya, es que eskalera horiek supertxarto egin da daude. Tu, baina, Bilbok ditu beskaimak gauza polit. Osea, zu normalen eskalerak
pausu bakoitza da eskailera bat, ez da. Begoñako katedrala. Pues hemen ez. Está bien guapo. Baina eski ez dira bi pausu, da pausu bat eta erdi. Orduan, arritmikoki bajatzen dituzu Nire eskalera. geratzen da nire ikastolako Baina dira polita. Badago malda bat, orduan, badau eskailera batzuk, dira, eman behar paso bat eta erdi. Horrelako. Gaude, Oso polita da. pila bat jende aldi berean hitz egiten. Bai, barkatu. No. Barkatu. Baina, ditu, jo que se, ez da soilik Guggenheim. Bellas Arteko museoa, nola da, portua, en plan, portua nago esaten, itxas museoa, Rivera, Arriaga. Euskalduna, vale. Rivera, Es que es un poco, nik imaginatzen dut en plan, Madrildarra guakina bezala. Ze polita dan Bilbo, egita foto del Iberdrola. En plan, literalmente. Iberdrola ez da polita. Herriberako merkatua, got Herriberako merkatua. ¿Qué? A ver. Etorri nahi duzu? Eñaz, etorri nahi duzu. Sartu? Sí. Noiz baita gonzara Herriberako merkatuan. Zakit zer den hori. Da, merkatua sartzen da arraina. Da uste dut Europan dagoen merkatu itxirik handiena. Bai. Itzia, osea, itxia da. Da, en plan cubierto, eta sartzen da arraina. Más. Bueno, eta beste oso batzu, baina gehien bat arraina. Es que o sea, era un trozo de mierda. Zen superpolita eta zeukan personalidad. Baina orain da, la boca del metro 2. Alondigo no dago. Ke ba. Alondiga polita da. Alondigo. Baina deitzen da Azkuna zentroa. Baina gustuko dute Rivera. San Mamés. Bueno. Bueno, Ahora noeta ikusi dut eta politagoa da. Reale Arena. Noeta? Ba, egon naiz... Baina noeta ez da noeta deitzen. Ja, da, Bueno. real. En nuestros corazones, sí. Beti, oza, joan nintzen ale Futbola lehen gustatzen zaizu? handizorra. Bueno, Erreala gustatzen zaizu? a ver, Erreala gustatzen zait, pero porque hay que ser un equipo, ¿no? Baina, en verdad... Ja, baina Hemen hori bastante hater de hori Athletic, zein gustatzen, cara. tío. Oza, zergatik izan behar zara de un equipo. Un equipo. Baina es que da lo mítico de, ¿soy de qué equipo? Pues de Atleti de Bilbao, pues por decir algo. O sea, ni adibidez ez dut futbola gustuko. Baina dut Athletic futbol taldearen estutxe bat. Nik. Daukat Athletic Futbol Clubeko kamiseta bat. Ja, nire, eta gorra. Hay cosas que da como imposatzen dizuten gauza bat, edo ez dakit, porque, que se, Bilboko edo futbola gazten arte, bueno, umeen artean eramaten denez, pues, jarraitzen duzun moda. Nik egin dut kolekzio Esate dute, Mr. Krikazok esate du, kuadrilla osoari ez eigu gustatzen Bilbo. A ber, nik ulertzen dut Bilbo estetikamente bastante itxusia dala. Pero niri iruditzen zait super praktiko mugitzeko Bilbotik. Hombre, A ver. dagoelako metroa. Eta eso de metro, autobusa, tranbia, trena. Bueno, bai, Hori ere tren. dago, bueno, tranbia ez, no? Ez da metro. Tranbia dago Gasteizen. De Gasteizen dago tranbia. Que da Bai, guztiz baina berdin. Donostian ez Da da berdin. metro ni. Autobus arraro bat. Autobus mágico. Ah, bai, dela elektrikoa, pero Bai, que es como un poco... bai, Kesatzen dira bai, pilo bai. bat. Kesatzen dira pilo bat uste dutan. Osa, zer da zuretzat Donostik duen gauzarik hoberena, ez du ondartza balio. Porque... Es que polita. Es que esan behar, ez da... nire etxea. Sinceramente, oza, nire etxean No, dagoenean... egia da, nik adibidez, herrira joaten izenean, esatut, Santutxu da Bilboko gauzarik ederrena, pero a ver, Santutxu son casas. Tu, para que se sentutzu dala Europako Ja ez, auzorik dentsonetariko bat? hori bai. Top 50. No. Bai. Ni izango nuke bigarrena dala eta lehenengo da Hospital de Llobre. No. No, un rumano ez dakit. Hospital de... ¿Cómo será hospitalet? Hori da, Hospital de Baina, gero zer nahiz... Ostras, oit. Bilboko berena da, Otxarkoaga, korta. Sí. Zein da, ez dakite ezagutzen dituzu, baina zuretzat Bilboko auzori gustukoena edo ze auzo entzun Ikustu dituzu. dakizula bat ere ez, ez? Ez. Ideiarik. Ez que nire ez daukat lenguzin bat, bueno, ez da Donostikoa, da ondoko herri batekoa, baina sare sozialetan agertzen zaizkio mitikos bideos de Bilboko auzoak tal, por categorías, eta beti, nik beti herrian rekalkatzen dut Santutxu dela Bilboko ausoriko berena, bla bla bla, eta beti bidaltzen dizkit argazkiak de, jo, atera zei TikToken Santutxun daudela mucho marronero eta gente kaniko navajas tal, tio, Josun, nola bizirik irten zaitezke egunero zura auzotik? Que no ven más duro. Mi puto barrio! No, baina... MDLR euskaraz? Mon de la Ru? Karrikako... Kaleborra. Karrikako umia? No, sí, ez. Karrikako umia. Baina, ez dau fama hori Donostin? Kalekume. Kalekume? Igual, esaten da igual, altza dela... Osa, Bilboko edo Donosti? Bueno, Donostiko. Donostiko adibidez. Donostin igual esaten da...
badago auzo bat da pixkat, pero, oza, ez da ere, ez da... Ez dago auzo txungo bat, ez dago auzo txungorik. Oza, badago bat, que tiene fama de pixkat, que igual vas eta esate dute te quedas sin móvil, baina, oza, en sí ez dago horrela ezer. Ni adibidez beho, unibertsitatara joan nintzenean, hasi nintzenean kursoaren urtean, ezagutu nituela Bizkaiko zonalde desberdinetako jendea, Leioakoa, Durangokoa, tal, eta beti galdetzan hori nongoa zara Bilbokoa, Santutxuka, koño, Santutxuka esatera baja. Eta ni, tio, baina beretan Santutxu hain fama txarra duela Bizkaia maia. Es que, ya, no sé. Pero bueno, sin más. Osa, ni adibidez Donosti da guai, adibidez paseak emateko, joder, kontxatik tal, eta gero ondartxe izatea da un puntazo a favor. Baina, Donostiz da oso garestia. A ber, Bilbo be, eske egia da ni adibidez Bilbon maniatzen naizela ezagutzen ditudan dendetatik, tabernetatik, baina Donostin egon naizen bizpairu alditan, loko ordaindu behar diren gauzak. Telita. Bai. Me toca el dato de los barrios más densos, eta Santutxu ez dago. Ez dago? Da top 1 da Hospitalet de Llobregat, Gut d'O, Paris, eta Noue Beisato, Polonia. Eta Santutxu ez dago hortik? Ez dago Santutxu. Santutxu solo da España. Umeak izatera! Pues Santutxu bizita pila bat jende, eta literalmente Santutxu bakarri daude, parkeak eta ikastolak. Ikastolak ez, Literalmente. eskolak. Zer, bakatu? Es que irakurtzen nintzen. Ya llegó el punto en el que Maquete ratia ZZ. No, es que irakurriet gauza bat zungo nongo zaete ez dakit, barkatu. Santutxu, gure auzoan bakarri dauz ikastolak eta parkeak. Ah. Eta jendea bizitzeko. Eta contenedor, da literalmente contenedor de gente. Zura adibidez etorkizunean gustatuko litzaizuke edo importako litzaizuke Donostitik edo Euskal Herritik kanpo bizitzea? Bai. Osea, ez duzu nahi edo? Ez dut nahi. Ez duzu nahi. Ez que lehen komentatu zu Madrilen tal. Bai, bueno, baina... Pobre, jarraitu. No, es que a ver, deskribatuko dugu Lander atera da planotik mugiak dituelako eta zuen nahi lehenengo planoan mugiak kendo. Gisa joa. No, nire adibidez ez litzaidak gustatuko be Bilbotik ez da Euskal Herritik irtetea. Osea... No, igual, Euskal Herritik, osea, Donostitik kanpo ni tan mal, baina Euskal Herritik kanpo ja... No, es que gainera, claro, etorkizunan ez dakit, baina gaur egun eskokat bizitza hemen, familia, laguna... Claro. Eta gero be, nire kasuan nagola ikasten, justo magisteritza, espero dut Euskal Herrian lan aurkitzea, eta horregatik ez dut nire burua ikusten hemendik kanpo. Baina hori, justo zure lanarekin ez dakit nola ikusten duzun hori. Ja. Bueno, gustatuko litzaizuken. Bueno, osea, nire ustez ez dut lortuko bizitzea bikoizketaz. Orduan, igual, saiatu naiteke, hori, diseinu grafikoa eta noizean behin, igual... Lan puntualak itea, ez? Bai. Ez que nik uste dut Euskal bikoizle asko horrela bizitzen dira. Bai, gu egin dezakegun bezala, honekin. Ez dut uste Maketo erratia jaterik emango diguten, baina... Por cierto, komentatu nahi dut, gauzatxoak datozela horren urtean. Baina dakigu gauzatxoak. Idatzi diot ja pertsona bati. Horretik ez diate erantzun, ez dakite erantzuten duten. Baina esan aldugu, no? Bueno, idatzi diot gamer hauntziari. Horretik ez diate erantzun. Baina kontekstu. Bai, ni hurren urtean noa Hego Koreara. Hurren urtean Lander, se nos muere el niño. Beste auzora doa. Eta hurren urtean da bebai League of Legendseko txapelketa nagusia, Korean. Eta hitz egiten ari naiz gamer hauntziarekin, horrela gamer hauntziarekin batera, porque gamer hauntzia da bideojokoak sustatzen dituen Euskal Herria mailan bastante erakundea. Eta igual, hoiekin batera aurkeztu Riot dala organizatzen duen enpresari, edo Riot Espainiari, ia lortu alditudan sarrerak eta kubritzeko Maketo errataren partez, eta egin sketch edo dokumental txikiak Euskaldunei azaltzen nola funtzionatzen duen torneoa. Oso... Ondo prestatzen baduzu, como la petita. A ber,
Nik ja bidali nien mezu bat, bastante formal esaten zeizen nire ideia, gamer hauntziari. Osea, lehenengo idatzen nahi diot gamer hauntziari, ia beraik nirekin egin nahi duten, porque eske nik nire kabuz idazten badiot enpresari, ez dauka ez. Hori da. Claro. Baina gamer hauntzia baldin badago atzetik, pues, bilatzen duzu gamer hauntzia interneten eta daukate beraien pagina web, azaltzen dute zer diren, no seke, sabes, da erakunde bat. Orduan horrekin, pues, posibilitate gehiago izan ditzaketala, uste dut. Espero dugu. Eta hortaz aparte saiatuko naiz, claro, maketon ezingo naz agertu. Ze ordu desberdintasuna dela eta ordu saiatuko naiz egiten dokumental txikiak, bi maketo oro behin. Un blog bat en el LOL Park. Supongo, bai. Eta pues ona egiten. Pero bueno, hori banoa, oraindik hay que mover cositas. Pues sin más, zen komentatzeko. Zenbat denbora da mazo? Ordu bat, eta zure Tracking Bilbao. Bai, esan dugu. Esatu Carlos Marcones, ideia ona, horrela euskal LOL jokalari guztiak kokatu eta konzentrazio eremutara eramateko errezago eukiko dugu. No. Egia esan da ez dakit eso zer gehiago esan dezakegun edo luzat dezakegun. Bueno, gustatu zaizun. Bai. Goi egon da. Ez da guzu egia, guztura gonzara. Ez ditugu behartu gana etortzera. Ez nizuen esan behar, baina Xabik esan zidan mierda bat zela, eta... No, txantxa da. Javier Besades! Txantxa da, oso gustura egon nahi. Blacklisted berriro, Lit. Bueno, joan bihatzen abestia. Ze abiadura. Eskerrik asko benetan, no, baina eskerrik asko eskatu behar diogu makete erratearen izenean, etorri zara Donostitik, zure herri fantastikotik, etorri zara Onarte Araba Socia de Bilbo. Baina, egia da, askoz politagoa dela egitea horrelako elkarrizketak pertsona aurrean izan da, eta ez interneten bidez. Ja, hori da, lit. Barkatu erregatiko, hurrengoak zaiatuko gara konpontz. Pues hurrengoan jatorikoki. Bueno, hurrengoan, gogoratu behar dugu hau, maketo irratiko laugarren denboraldiko azkenengo saioa dela. Itxi dugu denboraldia gure Spider-Man maitearekin, así que eskerrik asko laugarren denboraldi honetan izan dugu pilo bat gauza. Izan ditugun konbieto guztiak, irabazi dugun saria. Eskerrik asko prestere, Tracking Bilbao. Durangoko azoka, aldatu gara estudios, egin ditugu aurreapun pilo bat. Ze harro gauden, ni behintzat. Durangoko azokaren bloga ikusi duzu. Bai, arkakuzorekin. Increíble. Oso ona. Baina, esan dezakegun laugarren denboraldia gure, behintzat maketo errataren bizitzan datu duela. Espero dugu bosgarren denboraldia askoz potentoago etortza. Espero dugu. Así que hori... Bueno, igual udako edizioak ongo dira. Agian... Eta nire agurra, egin dezakegu blog Agurlander. Eta gero egin en plan Lander etxera. Bueno, ez dakit raid egiteko aukerarik dugun. A ber, daun horbait hor justo... Gukirez natau face reveal egin daiteke. Bari, gukirez natau ekidugu gurekin. Ezin dezakezu 60.000 pertsona baino gehiago. Eran fandom esto. Obvio. Benitu a 5.000. Pues orduan, esa joda. Bari, musutxoak. Berriz ere, eskerrik asko argitxori. Agur. Eta hori, Jan Andreok. Ja moztu dezakezu. Agur.